hau txurdinagako harrera da eta tratua ekimena egin genuenetik hemen euskeraz egiten dugu. Hortik datorrena Amaia da, nire lankidea. Ez daki euskeraz, baina bi tratua egin zuten. Arratsaldeon agutzane, zelan eguna. Oso ondo. Nik agurra eta lehen itzabet euskaraz. Euskaldunok euskeraren erabilera bultzatu behar dugu. Gaizki esana abarkatu eta ondo esana gogoan hartu. Kaixo, nire aurtengo erronka euskararen erabilera bultzatzea da. Badakizue, libre sentitu gurekin euskaraz hitz egiteko. Administrazioan ere euskararen alde. Kaixo denori, aurten kontxiketanik erronka berri bat dugu. Bai, euskaltegian hasi gara. Euskara gure hizkuntza da. Maite dugun hizkuntza. Praktikatu eta bizi. Anima zaitezte. Gu ere euskararen alde. Ba, euskaraz idazteko edo hobeto idazteko ikastaro baten parte hartu dugu eta bueno, betidanik izan ditugu zalantzak eta argistatzeko notorri jaku eta gustora ibili gara edo egon gara. Bai. Dudak ikutzen denien, ba, ber nun topa hau interneten begiratu, zalantzak aber zelan argitu, iztegia topa hau, bueno, oso interesgarria izen da. Ni zelene naiz, jendearekin hitz egiteko. Kaixo, nire umei ulertzeko. Hitz egitea gustatzen zaigulako. Guk! Euskaraz, lan egin, hitz egin, barre egin, eta baitatu nahi dugu. Barandiaren egoitzan, euskara ikasten ari dira. Euskaraz.